azken egunetako zenbait berrik hauxe dakarte. Albiste honen dosiak ere beharrezkoak ditugula, beraz, ez dakigu zein buruz ari ote ziren txanpon baten truke hauteskunde garaia. Esan dizugu albiste honekin gentozela, tira, geuk ere azkena izango balitz bezala alaxe egiten dugu egunero kolpez kolpe antenatik albistegi zerbitzu jatorra gertukoa, eta batez ere fidagarria. Untzak adio, erdi adio edo azkena izango balitz bezala agur esan digu, baina azenolako Euskal Festa, Euskal Metropolian Bilbo handian antolatu dutena, asteburu honetan asteragoaz, kolpez kolpe. Urtza! Today opens the door to a future, a shared future. I am honoured to stand here as First Minister. We mark a moment of equality and a moment of progress, a new opportunity to work and to grow together. Michel O'Neill da Ipar Irlandako ministro berria, datorren hamarkada hau aukeraz betetakoa izango dela, erreferendum hitza ere hautan du honezkero Ipar Irlandak duen lehen ministroa eta lehen ministro aurrenekoz errepublikarra. Garai berriak datoz zalantzarik ez da ikusteke, baina mundu mailako aktualitate politikoak eta Euskal Herrian dugunak ere ze testuinguru izango duen datozen urtetan. Ez gara sakon joango, baina izu analisirako tarte hartuko dugu Maider Galardi, Gabon eta hasteko eta behin aipatzen genuen Michel O'Neill lehen ministro Ipar Irlandan erreferendumitza aukeraz betetako hamarkada aurrean dugula. Tira, galdera bihurri bat egingo dizut hasteko eta behin Maider. Ispilu egin genezake Michel O'Neill Ipar Irlandako ministro irudikatu badezakegu, ez dakit Euskal Herrian zein izan daiteken alderaketa bat? Gabon, galdera bihurria bai eta erantzuna hala ere zehatzak nik uste izango direla. Batetik oraingoz ez daukagu Euskal lehendakari gai, Euskal Autonomia Erkidegorako lehendakari gai esanguratsu emakumerik, esan lehendakarik bihurtu daitekenik, zegon badaude, bai Sumarrek eta bai Podemosek emakumeak hautatu dituztelako lehendakari gai, baina esango dugu lehen hiru alderdi nagusietan behintzat ez dago emakumea hautagairik. Hori batetik. Bigarren, Sinn Féinekoa da Michel O'Neill, eta gu gaur-gaurkoz ez dugu, oraingoz ezkerrekoa eta abertzalea den alderdirik eduki lehendakaritzan. Beraz, ezakigu orain gero aurrera goitzen dugun hauteskundei buruz eta badauden inkestei buruz, baina oraingoz hori ez da suertatu eta bukatzeko hau gerta daiteke Ipar Irlandan, hain zuzen ere ez esaten ondo edo gaizki dagoenik, baina egitate bat da, borroka armatuaren bukaerako bake prozesurako edo bai Britania Handiko gobernuak eta baita ere Ipar Irlandak adostu zutelako bere garaien txandakatze batez unionisten eta errepublikazaleen artean eta bake prozesurako hainbat pauta edo jarri zituzten. Konparaketa egiten hasi beharko bagina, Euskal Herriko borroka armatuaren bake prozesurako inoiz ez dituzte beste involukratuta dauden bi estatuek, Espainiak eta Frantziak,
halako neurri politikoak hartu, beraz, ez dakit urruti gauden ala ez, baina hori da kontua. Maider Galardiri galdera bihurria egin diogu hasteko eta behin badakigu eta oraindik ere ikusteke egia da Irlandako prozesua Ipar Irlandari dagokiona zehazki eta Euskal Herriko eta Kataluniakoa, Eskoziakoa, zerrenda bat egin genezake bakoitzak bere iruditeria duela, baina deigarri egin zaigu eta interesgarria baita geurera ekartzeko ariketa hori. Ariketa honetan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hauteskundeak ustez ateioka ditugu, esango dugu salbuespenak kenduta, Patxi Lopezen agintaldia lehendakaritzan, edota Gipuzkoako lehendakari Martin Garitano Bildu aurkeztu zen garai horretan salbuetsita, Eusko Alderdi Jeltzalearen esku izan dira, hiru lurraldetako foru gobernuak eta baita gobernu autonomikoa ere. Esango dugu, ohituta daude jaun eta jabe aritzen? Badakizue zer behar duen Euskadik? Eta esango dugu hauteskunde berriak, ez dakit, bestelako gobernantza ereduren bat, emakume hautagaiak zer behar ote du Euskadik? Gauza asko, zalantzari gabe. Eta kitxo! Eta momentiko hau atzean utzita, orain bai, Maider, asteburu honetan ere ikusi dugu, batetik zerrenda buru gehiagoren berri badugula, emakumezkoa Bizkaitik Euskal Herria Bilduk aurkezten duena. Eusko Alderdi Jeltzalea berriz, Urkullu jauna Europan izan da unotan, baina Eusko Gudarostea ere ekarri nahi izan dute gogora, memoria historikoari tarte eginaz Abadiño inguru horretan. Zenolako giroan hasten dugu aste hau? Nik uste dut bakoitza ja ari dela martxa hartzen, ezen nik uste dut dela bi aste Pradalesen aurkezpenarekin ja EAJ ere igo dela ibilbide ontara edo karrera lasterketa ontara, eta egia da, inkestak atzetik dituztela eta nik uste dut bakoitza jokatzen ari dela bere papera. Batetik deigarria EAJaren tema, esate baterako soberaniaren eta independentziaren historio honekin, eta nola baite atzera begirakoarekin lotu nahi izatea, Eusko Gudarostearekin eta bar. Deigarria ere bai Inigo Urkulluren 8 urteko edo ezagitzen bat urteko agintaldiaren ostean, orain Europara jutea argazki horretan parte hartzea, Europan nazioek bere tokia eduki behar dutela aldarrikatzen bazukan. Aurreko urteetan bide horretan sakondu ala, are gehiago autogobernu legea azkenean berritu edo onartu ez baita. Eta, bestalde EH Bilduari da, kudeatzaile ere ona izan daitekenaren, beste erabateko kudeatzailea, baina era berean kudeatzaile ona izan daitekenaren papera jokatzen han eta hemen. Eta ikusiko da, ea zenbaki edo zein ondori ematen dizkioten batari eta besteari. Hor zalantzarik ez duguna Osakidetzaren auzia. Nabari da, Eusko Alderdi Jeltzaleak norabaiteko biraje bat izan duela, Urkulluren agintaldian ez duelako bateren nota honik Osakidetzaren kudeaketak, galbidean, privatizazio eta atzera bueltari gabeko egoerara garamatzala. Tira, asteburu honetan mobilizaziorik izan da, deigarri egin zaigu, akaso telebista kate publikoan ere behar bezalako jartzuna ez izateak errenderian egin duten mobilizazio jendetsu honi. Maider, Osakidetza, etxebizitzaren auzia ere bai, baina Osakidetzarena eta zuzenan lotuta kasi erresidentzien auziarekin. Ze titular botako zenuke honekin? Nik uste ezinbesteko gakoa dela diskursoan batzuen eta besteen pugna hori ulertzeko. Eta gainera ezakitzen baterako mesede egiten ari zaion ere EAJari bere barruan gai honekiko arrakalak edukitzea, Pradalese gauza bat esan eta biharamunean sagarduia atera zen aurkakoa esaten. Errenteriaren kasuan esate baterako eskualde guztiari erantzuna ematen dion larrialdi zerbitzuei buruzari gera hitz egiten, batez ere asteburuetan langile gehiago egon daitezen eskatzen ari dira, bestelako atentzio primarioari buruzko beste eskaera batzuekin batera, Eta hor desberdintasuna da esate baterako, ustez udalek zer esanik ez daukatela gai honetan, baina errenteriako alkatea bai ari dela aktiboki Osakidetzarekin eta gai honekin engaiatzen. Eta nik uste hor akaso EH Bilduke asmatu dula eta EAJ ari dela asmatu nahian nola eman buelta gai honekin sortuan krisiari, edo nola ere ni oso harrituta nago normalean aldeko dituzten edabideak ematen ari diren
sondeo eta alako filtrazio, bueno, erdi filtrazioekin ez, Pradales eta Sagorduren arteko zartak eta horrekin, eta ez dakit ezoterea ari diren ere Davideak nolabait giroa berotu nahian alerta moduko bat, ez? Badator monstrua eta kontrako altxaldi bat nahi ozote duten. Gauzak honela, ez dugu baztuko, Pasaiako badiari buruz ari garela, euro erregi hori buruz ere, euro hiri horretan izango diren azpiegitura garrantzitsuei buruz ari garela azken batean. Bagoaz, azken txanpan, errenderia aipatzen dugu, egungo mobilizazioak, duela hamarkada batzutan bestelako horik ere izan zen, besteak beste, erasotzaile eta bortxatzaileen aurkako mobilizazioak, baita aborto eskubidearen aldekoak ere. Filma ere, heldu da pantaila handietara, egunotan gainera Izpide Kataluniako Gaudi sarietan bertan izan da, noski, gure super Itziar Ituño. Itziar Ituño, molt bona nit. Bona nit. Que guapa. Escolta, també. Després de l'extras de La Casa de Papel ja deus estar acostumada a saraus d'aquest tipus. No sé si ho deus normalitzar, però què és el que més t'agrada com aquest? Bueno, pues sobre todo, discúlpame por hablar en castellano, me gustaría hablar catalán, pero me hace muchísima ilusión estar aquí en Varna. He tenido pocas ocasiones para venir y que te inviten a unos premios así con los Gaudí, pues eso es lo mejor. Doncs nosaltres encantats de rebre't de nou. Tenim més ganes de seguir parlant amb tu, tenim moltes preguntes. Hem de fer una petita aturada per a la publicitat. Quan tornem, seguim parlant amb l'Itziar Ituño. Fins ara. Enbidizano ematen digu beti TV3 ikusteak, BTV Bartzelonako Metropolian tira, gure enbidizano honetan segituko dugu, baina Itziar Ituñori zehazki zer galdetu diote alfombra gorrian. Adi, ze sorpresa hartuko duzue, alderatu zinemaldiko alfombra gorriko elkarrezketekin? Doncs segueixo així de ben acompanyada amb l'Itziar Ituño, que tu avui vens de lliuradora, no vens de nominada. Qui sí que està nominada és l'Alicia Falcó, que fa de la teva filla a les meves companyies. T'anava a preguntar si et fa il·lusió, però ja veig que gairebé orgull de mare, Buah, la adoro. A mi hija en la ficción. Fue una súper suerte poder trabajar con ella. Es un amor de persona, es súper buena actriz. No sé si estará por aquí, me imagino que luego la veré, le voy a dar un abrazo Ara y espero buscarem. que tenga mucha suerte. Escolta, anem avançant una mica. La pel·lícula de Sílvia Munt parla d'un grup de dones que reivindiquen la lluita feminista, el dret a l'avortament. És aquesta una lluita encara molt necessària també en el cinema? Yo creo que hay que contar este tipo de historias, sí, en el cine. La historia trata de un grupo de mujeres real que existió y existe en Rentería. Yo soy de Basauri, que es en Vizcaya, es otro pueblo de Vizcaya donde también la lucha feminista en favor del aborto libre y seguro fue muy potente. En Basauri estuvieron las 11 de Basauri, es súper conocida la historia. Y bueno, poder contar junto con Sílvia Munt a la cabeza como capitana del barco esta historia de estas mujeres que lucharon en tiempos difíciles fue maravilloso. No sé si també, Itziar, pels teus orígens, tu, tot i haver-te fet un nom en el panorama internacional, segueixes apostant per projectes potser una mica més petits, reivindicatius. No sé si per tu l'ofici d'actiu ha d'anar lligat també amb el compromís social. Sí, va un poco conmigo, no sé, los proyectos pequeños suelen ser los más arriesgados y los que cuentan cosas más diferentes, que es lo que me interesa a mí. Los grandes también está bien hacerlos, porque bueno, te da una proyección, pero hay historias que de pronto te sacuden por dentro y para mí son las que merece la pena contar. Y bueno, yo siempre digo lo mismo, que nunca hay pel·lícules pequeñas, solo hay pequeños presupuestos. Tota la raó. I de fet, Itziar, parlant també de compromís social, fa unes setmanes vas assistir a una manifestació contra la dispersió dels presos d'ETA, que això ha causat molt rebombori. No sé si t'has sentit acompanyada pel gremi, pels teus companys de professió. Muchísimo. Ha sido el gran regalo que me ha hecho la vida este año, toda la ola de amor, de solidaridad que he recibido de la gente, porque ante una situación así de fea de vivir, porque es feo de vivir, todo ese calor y esa ternura que he recibido es lo que me guardo yo aquí como un tesoro hasta el día que me muera. Moltíssimes gràcies, Itziar, que gaudeixis molt de la nit. Moltes gràcies a ti.
Itziar Ituñoren adierazpenak akaso sare sozialetan mezuren bat edo beste ikusi izan dugu, baina publikoki lehenengo hitzak izan badira sare sozialetan bolo-bolo dabiltza erantzun hauek, eta batez ere horixe zen galdetu nahi ziotena, alfombra gorria, glamurra, baina glamurraren bealde horri buruz Itziar Ituñok Euskal presoei ezarritako salbuespen politika hori, oraindik ere irauten duen salbuespen politika hori salatzagatik. Argi eta garbi esan du, Maider, ni alaxe naiz, ni neun naiz, eta alaxe izango naiz aurrerantzean ere. Bai, hori lehenago ere esan da zuen, baina egia da publikoki hola elkarrizketa baten aurreneko aldia dela esaten duna. Eta horrekin lotuta ere aipatzen du ez, nola proiektu konkretu batzuekin ere engaiatzen da, istorio, interesa ez daizkion istorio batzu kontatzen dizkiolako, kasu honetan Las Buenas Compañías abortuari lotutako emakume batzuen bizipenaz ari da. Eta egia da, lehenago ere ari zen sare sozialak erabiltzen eta bere bozgorailua erabiltzen aldarrikapenerako, eta ze poza, ze pena halako ondorioak eman behar izatea ez, eta gorputza jartzeak azkenean dituen albo kalteak zein diren, baina ze poza aldi berean gorputza eta hotxa jartzen segituko dula entzuteak. Laxe, eta Itziar Ituñoren hitz hauek ere ekarri ditugu gaurko analisira, baina Maider, ez zaitugu joaten utziko aipamen berezi bat. Ez dizugu galdetu gainera, guk ere sorpresa gordena izan dugulako, Lasarte Marte, Instagram kontuak, akaso saretan ez dabilenak azalpen hori ere beharko luke. Irudia aurkituko duzue, Lasarte Marte Instagram kontu horretan zurea da hitza, Maider. Bai, Lasarte Marte, baina berez proiektua Marte Lasarte, enago ni tartean, baina bai gertuko jendea, eta, asmoa zan jaipa sortzea pixka bat, errezerrote zetorren, eta begira, sortu da, hau ere primizia Amaikarentzako, lehenengo aldia telebista edo edabide batean hitz egingo dana proiektu hori buruz, esan musika proiektu bat dela, aldez aurretik euskal musika estenan egondan jende ezagunak parte hartzen duela hor, eta haiek datozen hilabeteetan ez oso berandu, ezagutaraziko dutela zer nolakoa den daukaten eskaintza musikala, eta gu ere oso horretuta gaudela gure herriaren izena taldearen izenaren barruan sartzeagatik. Akaso, Oriatarrak haserretzeko arrisku puntu bat izan ote dezake, marka irudi honek? Ezakit sortuko da polemika. Nik atzo esaten unekialdearena izango zela, esaten zela goinela urte batzuk musika sorkuntza, eta atzo nien 2024a Lasarterena ezotean, baina agian Lasarte horiarena esan behar nuke, ebokatu zekialdea Errusiari begira edo Sovietar Batasunari begira esaten baldin badegu, gure Errusia txikia horia dalako eta daukagolako gure tradizio komunista. Ederki, Lasarte Moskovita gaur izpide, Marte Lasarte, ekimen berria, honezkero jakimina piztuko genizuen, tira, gure pozarren, alako esklusibatxoa izategarri kolpez kolpean tenatikat. Albistegi azido honetan, Maider, mila esker, beste bain ere, geurean izateagatik. Zuei, ondo izan, aio. Aio. La montaña y la ribera Eta hunkitzeko moduko jotak izan dira, asteburu honetan entzun ahal izan direnak Iruñerrian, izan ere Gabriela Reyes iruindarrak emakume gazteak desagertuta segitzen du abenduaren 9 geroztik. Bere senideak, lagunak hainbatetan atera dira kalera eta konpromiso gehiago eskatu dute asteburu honetan. Erakunde publikoei laguntza eskatu diete desagertzea argitzeko eta lehenbailen iruindarra etxera ekarri ahal izateko. Momentuz berririk ez, eta dakigun bakarra da Polizia Espainiarraren esku dauela ikerketa hau. Asteburu honetan esan da bezala manifestazioa izan da Gabriela Reyes iruindarraren desagertzea argitzeko eta onik ekarri ahal izateko eskakizuna eskuan hartuta, otan hartuta
iruindarrek egindako manifestazio horretako helburua. Gauzak honela, justizia sistema, emakumeen ganako indarkeria auziak behin eta berriz mahai gainean ditugun garaiotan, justizia sistema propioa, feminista euskalduna, honezkero atzean geratu eta berandu ote gabiltza behar beharrezko aldarrikapena, pendientea eta premiazkoa Jone Goirizelaiak kolpez kolpen asteburu honetan aitortu digunez. Nik uste dut momentu honetan gauza asko egin behar direla, esateko benetan justizia feminista dagoela, ez dago. Ikuspuntu hori justizian faltan dago, oso jende gutxi deko eta horrek gero ondorio zuzenak dauzka epaietan, baina ez bakarrik epaiak botatzen direnean, tratua nolakoa da, gauzak nola egiten diren, zer nolako tokiak dauden emakumeak justiziara llegatzen direnean, zer nolako laguntza, hori guztia aldatu behar da, hor jendea ikasi behar du, fiskalak ikasi behar dute eta epaileak ere, eta horretan ikasteko asko dago. Eta bestetik, nik hori beti lotzen dut justizia propioarekin. 3 poterea daude edozein estatuan, gu estatu nahi dugu izan, independentzia aldarrikatzen ari gara eta horretarako 3 potereak eduki behar dugu. Arrazoi desberdinen gaitik, euskeraz ezin dugulako epaiketak egin. Euskararen erasoak ikusten dugu egunero, zer nolako tratamentoa dagoen ikusten dugu egunero, eta nik uste dut justizia propio aldarrikatzea dela gauza bat pendiente daukaguna, eta gainera momentu honetan indarrean dagoen estatutoa eta legeak posibilitaten dute hori egitea. Orduan aldarrikapen pendientea, urgentea eta harik eta lasterren lortu behar da. Ez da izan hori baina atera diogun lerroburu bakarra Jone Goirizelaiari. Badakizuen nahi eran duzuela ikusteko aukera 11.eusen kolpez kolpe atalean elkarrezketa osorik, baina beste zatitxo bat ekarriko dizuegu izan ere galdetu genion. Erretiroa hartu ote du betiko Jone Goirizelai abokatuak, zalantzarik ez da ibilbide luze zabala eta asko kontatzekoa baduela, ez genuen nahiko tarte izan, beste batean ere izango du tarterik. Gogoan duzue, Jon Idigoras Garzon epaileak Madrila joatera deitu zuenekoa eta muzin egin, atxilotuta eraman eta fidantza estratosferikoa ezarri ziotenekoa. Zer esan ote zion Jone Goirizelaiari une hartan Madrilen entzutegi nazionalean, Jonek Joneri? Ezagutu ez dutenek, igual ez dut ulertuko nolakoa zan Jon, ez? Bere momentuan atxiloketa batzuk egon ziran, eta Garzonek erabaki zuen deklaratzera eramatera Jon Idigoras. Orduan, Jon Idigorasen erantzuna izan zen, Zornotzatik Madrilera eta Madriltik Zornotzaraino dagoen distantzia bardina da. Ni ez nazioango zu etorri gure baduzu. Eta, evidentemente, Garzon esan etorri, baina atxilotu zuen Jon. Orduan, eraman zuen atxilotuta, eta momentu konkretu batean, esan zozkun Garzonek fiantza bat jarriko zuela. Eta fiantza hori, pentsatu genuen, fiantza normal bat izango zala, hau da, posiblea. Baina esan zuenean kopurua, nik orain ez dugu gogoratzen, baina kopuru superaltua zen, orduan Jonek begiratu zoztan eta esan zoztan esaldi hori. Juanita, has traído la calderilla? Eta orduan Garzon aserratu zen, pillo hartu zuen kriston moskeoa, garai desberdina ziren, baina anekdota batzu badauzkaguz. And the Grammy goes to Flowers, Miley Cyrus! Glamurra gaur ere albiste badugula, baina argudio do arrazoi pisuzko batekin, izan ere izue Grammy sarietan ere emakumeak jaun eta jabe albiste izatari utzi beharko lioke, baina ez da horrela zoritxarrez tira. Hori ekarri zuegu lehen lerrora, baina akaso Euskal Herrian ere izan da bestelako Grammyen antzerako gertakizun, ikuskizun, ospakizun agur terdirik, untzak azkena izango balitz bezala eskaini haute du, asteburu honetan Bilbao Arenan 8.000 lagunen aurrean izugarrizko ikustaldia.
abandonatuta, kale izkinan txampon batzuren truke dagoen gizona tira. Memoria historikoa ere bada hau, atarikoan aurreratu dizugun bezalaxe, eta untzak nolabaiteko agurra, hibernatzera, lotaldira badoaz, baina azenolako agur terdia izan den hau, milaka lagun, gonbidatu ugari eta herri oihu bilakatu den kontzertu zuzeneko festa ospakizun, ez dakigu, hileta zoriontsu, musika zuzenean ere izan ditugu asteburu honetan agur hau egin aurretik. Oraindan bezala, hau izango dela azkenengo kontzertu ardun. Horregatik nahi dugu festa bat antolau Otsaiak 3an, guretzat izango den festa bat, gure oroimenean, guseiron oroimenean geratuko dana eta pixkat hortaragoa. Esaten genuen aurreko batian gure artean, ikusten dugu pixka bat zeingo dugun, zein dan kartela, zein dan dagon hori ez planina eta indeu festa bat gutzako izango dana. Guk ondo pasatzeko, guk nahi dugun jendiakin, jende asko da inguruko jendia, nahi deguna guk gurekin egotea. Eta hala esan, eta hala egin, hala ospatuta gainera, ikusi duzue, belaunaldi ezberdinetako emakume musikariak ere oholtza gainean izan direla, eta aski ezagunak izan diren tremenda jauria bezalako taldeak ere bai. Tira, denbora agortu zegu, baina bagoaz, eta astegun honetako Bilbaorenako irudi hauekin utziko zaituztegu, Aze Euskal Festa antolatu duten, eta azenolako lekuko aldaketa, tira, itzuliko ote da inoiz untza, garbi dagoena da, talde berri ere tarte egin dietela asteburu honetan, eta horiek ere jorratutako bideo honi segida emango diotela. Isilduko naiz, badakizue bihar bueltan izango garela, hemen kolpez kolpen Antenatik eta albistegi zerbitzu azido eta fidagarri honetan gabon pasa. Eskerrik asko hor bestalden izateagatik, beste egun batez. Esaldi batean, nahiz eta bana